Konfiantzan gaude eta gerturatu gintezke. Podemos, ¿no? Mover el micro. Bai. Janda? Bai, ez da? Bai. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, badakizue Bidebarrietako programa honen izenburua dela 21. mendeko emakume idazleak, emakume idazle hainbat pasatu da hemendik eta gaurko honetan etxeko idazle bat dugu. Etxekoa Gasteizen jaioa 1981, baina Bilbon bizi dena eta ohituta gaude. Hemengo kaletan ikusten Katixa Agirre. Mila esker, Katixa, hemen izateagatik. Zuri, Idoia, eta Bidebarrietari ere gonbidapenagatik eta gerturatutakoei, hemen familian bezala gaude. Bai, talde txiki bat gara, baina gustora egotekotan pentsatzen dute, gustora egongo garela. Beti bezala ordu erditxo batez edo guk hitz egingo dugu, eta gero irekiko dugu denok parte hartzeko, ez? Esaten da beti lau begik bi baino gehiago ikusten dutela, eta seguru zuen buruak batzen baditugu, guri okurkituko zaiguna baino askoz gehiago izango dela eta askoz ere interesanteagoa izango dela. Bueno, Katixak argitaratu zituen lehenengo liburuak ume eta gaztetxoen literatura izan zen. Ez, lehenengo liburuak helduentzako ziren. Ipuin liburuak ziren, baina helduentzako narrazioak. Habitat. Bai, hori da. Zua falta zaigu lehenengoa. Gero etorriko zen atertu arte itxaron, gaztelerara ere itzuli dana, eta igaz, hause, amek ez dute, eta liburu honen inguruan arituko gara, liburu honek segurazki liburu aitzaki moduan ere erabiliko dugu beste hainbat gauzetaz hitz egiteko. Amek ez dute honek idazleari buruz, amatasunari buruz eta beste gauza askori buruz ere hitz egiten duelako, eta hor badago zer esanik eta badago gainera kezka bat horren inguruan. Amek ez dute, lehenengo galdera, nola otu zitzaizun hau idaztea, noiz momentutan, zergatik, nola sortu zen hau amek ez dute? Bueno, amatasunaren arira noski, alegia 12 urtzerakoan eta mundu berri bat deskubritzerakoan, ikusterakoan espektatiba batzuk ez zirela betetzen, gauza batzuk guztiz berriak eta espero benituenak zirela, eta horren inguruan hausnartzen hasi nintzenean. Ez segituan, baizik eta ja denbora eta perspektiba apur batekin, kontuari edo aldaketa horri begiratzen hasi nintzenean, ja modu esan dezakegu intelektualago batetik. Intelektuala esan nahi dut ez zela emozionala, ja distantzia horretatik begiratzen niola, ez? Eta hasi nintzela irakurtzen amatasunen inguruan, eta beste gai batzuk ere badaudenako, ez da bakarrik amatasuna, da baita ere umea bera, ez? Eta umearen kontzepzioa gure gizartean nola konsideratzen dugun umea, pertsona izatetik beherago dagoen zerbait bezala, adibidez, ez? Ez da guztiz pertsona, da egingabeko pertsona bat. Horrek ere, hori batzen ere kezka aurretik ere, eta horrek ere harritu ninduen momentu hartan. Eta hala, nire esperientziatik eta irakurtzen hasi nintzen horretatik, sortu zen fikzioa, ez da? Fikzioa baino lehen bazegoen kezka, bazegoen esperientzia, bazegoen hausnarketa. Gero etorri zen fikzioa, eta horrek eman zidan, forma, nola bait. Hori da. Hori guztiari, zelako forma eman, kontatu nahi nuena, jorratu nahi nuena, jorratu alizateko. Hori da idazle baten lana. Hor kontatu nahi duzuna, nola kontatu, ze hizkerakin eta ze teknikarekin, ze formatuarekin. Eta orduan erabaki zenuen, hau idazteazuk, liburu hau thriller bezala kalifikatuko zenuke edo... Orain atera da gazteleraz liburua eta editoreak erabili du genero berri bat, nik uste dut asmatu egin duela, genero berri bat novela hau izendatzeko, eta da ensaio thrillerra. Eta nahiko egokia iruditzen zait. Ensaio thrillera. Ze baditu ensaio parteak eta baditu thriller parteak. Ni oso thriller zalea naiz. Batez ere ez hainbeste irakurtzeko, novela beltza eta ez dut hainbeste irakurtzen, pixka bat bai, baina ikusentzunezko fikziotan, zineman eta serietan asko gustatzen zait thrillerra.
Krimenak eta kriminalaren ikuspegi hori ulertzen saiatzea, biktimaren paperean ere jartzea, eta gero baita ere kontu judiziala. Hori ere egiten zait fascinantea, ez? Zer nolako sistemak antolatu diren herrialdeetan krimenaren aurrean erantzuteko, ez? Benetan, ze galduta gauden krimenaren aurrean, hori gauza bat, ez? Eta zer nolako antzerkia montatzen den gero, ikustarazteko zerbait egiten dugula krimenaren aurrean, ez? Eta estaltzeko egia, alegia, ez dugula ulertzen, ez dugula ikusi ere egin nahi, eta zoratu egiten gaituela, eta orduan, antzerki hori egiten dugu, ez? Liburu honetan epaiketa baten moduan erakusten dena. Hemen denetarik dago, epaiketa dago, thrillerra dago, desde logo hildakoak ere badaude, dena ezin da kontatu, baina gauza batzuk nik uste dut hasierakoak behintzat kontatu daitezkela, ez? Esango genuke protagonistak bi direla, bi emakume direla kasu honetan, biak amak dira, bat ama eta idazlea gainera, narratzailea da bera, eta beste protagonista da, historiako narratzailea kontatu nahi duen historia horretako protagonista. Eta protagonista hori, emakume horrek, hasieran bere umiak hiltzen ditu. Eta hau da gauza bat oso fuertea, oso gogorra. Ama batek ume bat hiltzen duenean, dana geratzen gara pixkatola harrituta bezala, nola liteke, ez? Eta hori erabaki zenuen, hortik aste amatasunari buruz hitz egiteko. Pizkat arriskutsua da, ze badakit hori jakiteak ja jende asko bota duela atzerak egin diola. Eta Durango nengoela sinatzen eta bazetorren jendea hartzen zuen liburua, irakurtzen zen atzeko laburpentxo hori, zeinetan esaten den hori, alegia emakume batek bere bikiak hil dituela, eta jende asko egiten zuen, fuera, hau ez dut nahi, ezta? Orduan, badauka bere puntu arriskutsua, badauka beste arrisku bat, eta da pentsatzea agian morboan edo sensazionalismo horretan eroriko naizela, eta hori nuke nahiko, etzen nire asmoa, baina hor ere badago arrisku hori, ez? Eta gero beste aukera badago, ez? Eta horregatik aukeratu nuen gai hau. Eta da, amaitasunaren inguruan pentsatzen dugun guztia, edo gure aurre iritziak esan dezakeen guztia, deusestatuta geratzen da. Ze ama horrek ez du bizitza ematen, baizik eta kendu egiten du, ez? Ama batek dena eman behar duena bere umeengatik, sakrifikatu egiten dena bere umeengatik, kasu honetan, kontrakoa egiten du. Sakrifikatzen ditu umeak edo akabatzen ditu umeak, ezta? Orduan hortik, eta hori da gauza bat, gertatzen dena, ez? Bai, gertatzen da. Ez da askotan gertatzen. Historian zean askoz gehiago gertatu da, ziurrenik gaur egun gertatzen da inoiz baino gutxiago. Historiari begira jartzen gara eta ikusten dugu izan dela konstante bat, bai? Eta gaur egun, oraindik ere, gertatzen dena, tarteka, ez? Eta orduan, horren aurrean, normalean, hori, ez dakigu zer egin. Ezin dugu lertu, ez dugu ikusi ere egin nahi. Eta erantzun automatikoena edo izaten da, ama hori zoratuta dago. Ezin dugu beste azalpenik topatu ematen du, ez? Eta nik pentsatu nuen, egia izango da, ziurrenik, gehienetan hala dela. Zoramena dagoela tarteko, zera psikosia, ez? Hor aipatzen den liburuan aipatzen da, erditze osteko depresioa eta gero psikosi bihurtu daitekena, eta badaude egon daitezke arrazoi psikiatrikoak. Baina, ze gertatzen da, kasunen batean ez badago alakorik, ez? Nola ulertu dezakegu hori? Ulertu dezakegu psikiatriaren esparrutik kanpo? Hortik pentsatzen, eta zergatik egiten zaigu hain zaila, ez? Psikiatriaren esparrutik kanpo olakorik pentsatzea. Amatasunaren inguruan daukagun irudia eta ideiatik asko aldentzen delako, guztiz kontrakoa delako. Eta hortik, Hor dago thrillerra, ze gertatuko den emakume horrekin, hor dago thriller zati hori, eta gero ensaioare badago, egia da, ondo azalduta dagoela, ensaio thrillerra, ensaio alde horretan, esate baterako, hitz egiten dutzu, historian infantizidioa nola izan den konsideratua, edo beste momentu batian,
hori, psikiatrian amatasuna erditze eta gero gertatu daitekeen emakume horren psikiarekin, eta hor daude ensaio mordo bat bezala. Lan asko egin duzu, gauza horiek pixkat preparatzeko eta... Bai, baina, denak ez dira eginda propio libururako, batzuk ja banituen nire irakurketak ziren, nire interesakoak ziren, ordan ja banituen motxilan nolabait. Eta gero bai, beste gauza batzuk bai bilatu nituela propio libururako. Baina, nik ez dagoaz sentipena dokumentazioa lan gogorra denik. Ez dakit, agian kanpotik ikusita ematen du, baina nik uste dut hori errezena dela dokumentatzea. Ze azkenean liburutan dago dena, edo Googleen dago dena, ez da? Gauza da bilatzen jakitea. Eta nola, unibertsitate mundutik natorren eta etengabe ari garen hori egiten, hori niretzako esan dezagun ez dela zaiena. Zaiena, akaso, izango da hori nola sartu liburuan, ez? Nola ebitatu, orain dator hemen txistorra bat, ez? Eta sartuko dut dena, topatu dudan guztia sartuko dut hemen. Oreka hori topatzea liburuan, eta ez da dila izan, behitu orain, lezio magistrala dator. Eta hori, izan dadila zerbait, hori, orekatuagoa, irakurleak sentitu dezala, hau, nahi nuen orain irakurri eta ondo dator. Eta ez da gehiagin luzatu ere. Hori da zaiena, eta ez hainbeste gauza horiek topatzea irakurtzea, ez azkenean hainbeste liburu daude munduan dena dago idatzita ja, eta topatzea da kontua, ez. Bi emakume dira protagonistak, bat da ama hori, bere umiakin hori egiten duena, eta bestea da ama idazlea, eta esango genuke, kasi novelaren satirik importanteena hori dela, ez? Idazlea ama idazlea, ez dakit ze jarri aurretik eta ze jarri atzetik. Sentsazioa dago nolabait emakumeak irabazi dugu plazako, kanpoko egoera hori, lehen etxekoa genuen, eremua, orain kanpokoare bada gurea, baina... Ein batean. Ein batean behintzat, eta egiten duguna da, dena hartu, eta superwoman figura hori eraiki dugu, ezta? Osea, emakumeak denetarako behar du izan indarrak, emena, eta iritsi behar du etxeko gauzak egitera, zaintzak ere ondo eramatera, eta gainera kanpoan ere gauza pila bat egitera. Hausnarketa bat dago kasi denbora guztian horren inguruan? Bai, noski. Baina hori azaldu zuen egoera, azken finean da, desberdintasunaren isla oraindik ere, ez? Ze gizonek beti izan dute dena. Beti izan dute familia bat, eta beti izan dute aukera kanpoan ere aritzeko, ez? Eta, historian zehar hainbat idazle, pintore, filosofo, ekonomilari, ez dakit guzti horiek familia zeukaten. Eta pilo batume batzuek, ez? Bajek ez dakitzen batume izan zituen, amalau edo, esan nahi dut. Eta hala ere, mundu historiako konpositorerik handiena izango da, ez? Orduan, esaten duzuna, irabazi dugula, saiatzen ari gara irabazten, baina oraindik ere, beste parte hori ez dago hain irabazita ere. Alegia, gu ateratzen bagara, beste norbait geratu behar da etxean, ez? Batez ere ume txikiak baldin badaude hor tartean, orduan, hor dago borroka. Esan nahi dute, emakumea ez dela guztiz liberatuko, gizona ez badugu borrokoa horretara ekartzen ere. Bai, partekatzeko, benetan partekatzeko zera hori ez badugu lortzen. Ama idazleak, kasu honetan, esaten du momenturen batean, asko hitz egiten da amatasunaren nekaduraz, gutxiegi amatasunaren asperduraz. Hori ere, badirudi debekatuta dagoela, amatasunaren asperduraz hitz egitea. Bai, eta badakit hau puntu nahiko kontrobertitua dela, ze egon naiz irakurle talde askotan, ja urte bateko ibilbidea dauka liburuak, orduan irakurle askorekin ibili naiz, batzuk ama ziren eta askok esan didate, ez dutela horrela ikusten. Asperdurarena ez dutela konsideratzen, bai? Orduan, hau da ikuspuntu bat, zera protagonista horrena, narratzaile horrena, bai? Eta izan zen ere, noski nirea. Nirea lehenengo umea izan nuenean, ze bigarrenearekin erabat aldatu zen kontua. Orduan, horrekin esan nahi dut, esperientziak ere, diversoak direla. Eta kontua da, bakoitzak bere amatea. Bere iritzia, bere sentipena, bere bizipena, plazaratu ahal izatea. Eta debate baten parte
bihurtzea. Bai, hau dena esaten dut, en plan, bueno, barkatu, ala sentitzen ez baduzue, ez dut inor ofenditu nahi, bai? Zeia etorri zait inor esaten, nik horrela ez, aspertu keba, nire umeekin aspertu ez. Baina, bueno, nik baneukan, ama izatekoetan nengoela, baneukan oso idealizatuta amatasun baimenarena, ez? Lan ez egitearena. Esaten ze ondo, ibiliko naiz, hemen, umearekin, paseoan, sartuko naiz kafeteki batean, beti izango du liburu bat alboan, irakurtzeko, eta izango da, oporraldi bat bezalako. Eta gero, errealitateak ez zidan hori eman zidan gauza oso desberdin bat, ez? Izan zen, nekatuta eta lo falta horretaz gain, sentipen bat, isolatua egotearena, ja inori etzaio inporta ben etxe barruan gertatzen den, hau da, etxe barruko gauza bat, inongo trascendentziarik ez daukana, eta ni nago hemen, pardelak aldatzen, eta titia ematen egun bat, eta beste bat, eta aber noiz amaituko den hau, ez? Ni desiatzen nengoen egia esan da, baimen hori, amatasun baimen hori, noiz amaituko. Orduan, batzutan errebindikatzen denean, behitu ze ondo herrialde nordikoetan, 2 urteko amatasun baja, eta nik esan dut, horror, 2 urteko amatasun baja, nik ez dut nahi, bueno, 6 hilabete nik, beste 6 hilabete igual aitak, hori ondo ikusten dut, baina nik 2 urte, ez da niretzako. Bueno, ez zen niretzako orduan, esaten dut, bigarren esperientzia desberdina izan zen, eta askoz gehiago disfrutatu nuen, eta hartu nuen askoz lasaiago. Baina, ume handiago bat neukan, eta berarekin ateratzen nintzen, eta isolamendu sentipen hori ezen hain handia. Baina lehenengoarekin, hori, bakarrik egotea lan guztiz errutinario eta gris hori egun bat eta hurrengoan egiten, hori niretzako nahiko gogorra izan zen. Eta orduan, horrek harritu ninduen, ez zen espero nuen gauza bat. Espero nuen lo ez egitearena, espero nuen, gauza beti komentatzen diren gauza horiek, baina hori, aspertzearena eta esatearena amaitu dadila hau, mesedez, nire bizitza pixka bat behintzat errekuperatu nahi dut, hori enuen espero. Baina hori beste idazle emakume batzuk ere esana zuten, ez? Eta aipatzen dituzu gainera, ez? Hemen ensaio zati horretan agertzen dira idazle. Horago Doris Lessingen aipu bat, nire aizpak, ni baino lehen izan zen ama, eta berak kontatu zidan aipu honena, ez? Beraz, egia esan da banekien hau, aizpak esan zidan, baina enuen kontuan hartu uste dut. Eta aipu horrek dio, hori, ume txiki batekin bakarrik egotea, dala tedioaren Himalaia, uste dute esaten duela, ez? Eta emakume, bi gauza esaten ditu hori, tedioaren Himalaia dela, eta emakume inteligente batentzat ez dago ume txiki batekin ordu infinitoak ematea, baina gauza aspergarriagorik, ez? Eta hor, narratzaileak ere aipatzen du, eta esaten du gustatzen zait aipu hori, probatzen du, frogatu egiten du, pertsona inteligentea naizela, ez? Liburu hau idazteko, olako autore asko irakurri zenitun, Silvia Plath, Doris Lessing, beste norbait gehiago bilatu zenuen horrelako gauzak esaten dituztenak, edo ezagunak ziren lehenagotik eta aipu horiek... Ezagunak ziren eta Doris Lessingena beti nire familian da txiste bat bezalakoa, orduan sartu nuen. Silvia Plathena ere aspaldi ezagutzen nuen bere kasua, nola izan zituen 2 ume horiek, eta 2 ume oso txiki zirenean bere buruaz beste egin zuen. Eta gainera, gero bere senarra beste emakume batekin, beste batekin ez, Maitalearekin jarraitu zuenean beste ume bat eduki zuen, eta Maitale horrek bere buruaz beste ere egin zuen, Silvia Plathek bezala, labearen bitartez, baina gainera umea, Ted Hughes senarrarekin izandako umea ere akabatuta. Biak hil ziren suizidio horretan, hori, historia horiek noski ezagutzen nuen, eta beti izan da neukan nola presente bezala. Eta ez dakitola, zehazki irakurrioten nuen norbait sartzeko, egia esan da ez dut gogoratzen, baina gehienak banituen hor. Horrek esan nahi du, olako keskak ez direla gaurkoak, bakan batzuk egon dira historian zehar, literaturan ere, eta badirudik hori gaur egun keska haunditu egin dela. Esate baterako, zinemaldian, oraintxe bertan, badirudi, baina pelikula bat baino gehiago izan dela gai honen ingurukoa.
Eta elkarrizketa bat irakurri nion Argentinako zuzendari bati, nun esaten zuen, pentsatu dugula, badagoela modu bat izateko ama, eta modu asko daude ama izateko, eta ez da posible modurik egokiena topatzia, ez badakigu, ez bagara kapaz guk ere gure bizitzarekin egokiena topatzen guretzako, ez? Nola topatuko dugu hori gure umeentzako ere, ez? Badago kezka hori. Bai, nik suposatzen dut beti egon dela, baina gauza bat da kezka egotea eremu domestiko horretan, eta beste gauza bat da hori plazaratzea, pelikulen bitartez, liburuen bitartez, bai? Eta orduan hor gertatu dena izan da, amek ez dutela izan, diskurso publiko horiek plazaratzeko, ez dute aukera hori izan. Emakumeak historian zehar ez dute apenas idatzi, eta idatzi dutenak, gehienak zapalduak izan dira, eskutatuak, eta gutxi batzuk erreskatatu dira, ez? Horietatik gehienak ez ziren ama, ezagutzen ditugun lehenengo zera idazle emakume beraien ospea lortuko zutenak, 19. mendean hasten da kontua, batez ere herrialde anglosajoietan, eta horra Bronte, Aizpak, eta guzti hauek, horiek ez ziren ama, ez? Eta arrazoion badago horretarako, noski, ama nahiko zaila izango zen emakume batentzat garai hartan idaztea, bete behar familiar horiekin baldin bat zaude, kabo, ez, agastu ezazu. Orduan, ia itxaron behar da 20. mende arte, eta 20. mendearen ia 2. zatira, amek idazten ikustitzagun, ez? Orduan horregatik orain, eta orain are gehiago, 21. mendean, egia da orain badagoela olako boom bat, gaia non nahi topatzen da, eta badago interesa ere, merkatu badago, azkenean merkatu editoriala merkatu bada, izenak dioen bezala, ez? Eta jendeak ordaintzen du, eta nahi du, kezka hori bizi-bizi dagoen seinale. Amek ez dute da titulua. Ematen du zerbait falta zaiola tituluari, ez da? Bai. Amek ez dute zer egiteko aukera, zer egiteko gogoa, zer egiteko... Bai, aurrekoan lankide batek galdetzen zidan, baina zer da, aditz laguntzailea edo eduki aditzaren ez da, berdin dugu, bakoitzak interpretatu dezala nahi duen, horrela dago, eta ambigotasun horrekin eta irekitasun horrekin, ez? Orduan, norberak egin beharko du. Berez, tituloa etzeukan hori, titulo horrekin geratu zen azken momentuan, nik beti egiten dut hori, beti dauka titulo bat, eta azken momentuan iaia paren las rotatibas, aldatu nahi diot tituloa, eta kasu honetan hala izan zen, beti, liburu hau beti izan zen, amek ez dute idazten. Amek ez dute idazten da, aipu bat, liburuan bertan aipatzen dena. Amek ez dute idazten, idatzita daude, alegia. Amatasunari buruz, beti idatzi izan da, kanpotik, beste norbaitek esan du, nola izan ama, zer den ama izatea, eta bar. Baina gero ikusi nuen, amek ez dute idazten murritzegia zela, liburua hortik arago ere badoala. Ez da bakarrik ez dutela idazten, beste gauza asko ez dute egiten, edo suposatzen da ez dutela egiten. Adibidez, amek ez dute bereen umeak hiltzen, ez? Hori ere ez dute egiten, edo amek ez dute maitalerik orduan dauden bitartean, ez? Edo inoiz ez, baina bueno, orduan daudenean are gutxiago. Orduan gauza asko daude liburuan gertatzen direnak, amek egiten ez dutena, edo egin behar eluketena, edo, bueno. Eta hala geratu zen, zabalik amek egiten ez duten gauza, oie guztiak, norberak pentsatzeko. Eta gazteleraz ere mantendu duzu, atera berria da, gazteleraz itzulpena, eta han ere mantendu duzu titulua. Bai, ez da inondo geratzen, las madres no. Orduan ematen du, ez dakit, izan daitek ere, las madres no, top. No queremos madres. Hori da. Igual inglesez itzuliko balitz, ojalá, mothers don't, hobeto ikusten dut. Osea, nola aditz laguntzaile hori daukan, pues... Zuk egin duzu itzulpena? Bai, nik egin dut itzulpena, oso lan gogorra izan da, bai, eta erabaki dut jaz dudala beste inoiz itzulpenik egingo. Zergatik da egin gogorra? Ez dakit, lehenengoan nik ere itzuli nuen, itzali nuen bestea, atertu arte itxaron, eta oso erraz egin nuen. Egin nuen modu naturalean, azkar joan zen, eta konturatu orduko ja eginda zegoen. Eta honekin aldiz, uste dut demora gutxiegi pasa dela, liburu amaitu eta itzulpena egin tarte hori laburregia izan dela, eta beraz, hau gertu egin eukala eta kendu nahi nuela pisua,
Eta gero ere, banuela, ja bat zegoen argitaletxe hau, genuen kontratua sinatu, eta orduan banekien, zertarako zen, eta baneukan presio hori ere, ja, benetan hau argitaratuko zela. Orduan izan da oso nekagarria, eta, ez duzu berriro egingo. Liburuan fikzioa da, baina, klaro, fikzioa sinesgarritasunea lortzeko ere sartzen ditu benetazko arrazoiak eta benetazko kontuak, ez? Zate baterako hemen idazleak idatzi du novela bat eta novela horretan etako pertsonai batzuk etaren biktimak izandakoak nola alkartzen dira, hori kontatzen du, eta gaina horregatik saria irabazten du, Euskadi saria, eta gainera saria irabazteagatik orduan diru horrekin aukera dauka. Gauzak, danak ezagutzen ditugunak, eta zuek batez ere idazleak hurbilagotik ezagutzen dituzue. Kuriosa da, ez? Hain gure biziko erreferentzi horiek nola gertukoak direnak irakurtzen ditugun liburu honetan. Naita, noski? Bai, naita, eta baita ere nigatik oso gertu dagoen pertsonai bat delako, ez? Eta jolas bat dagoelako horretan ere, bai? Ni naiz, ez naiz, nire alter egoa da, baina gauza batzutan ez da, ni bat ere, ez dago guztiz kontrakoa da batzutan. Baina, beti joko hori irakurlearekin, ez? Gaur egun gainera joera hori oso markatua da, ez? Autorea eta narratzailearen arteko identifikazio hori, gaur egungo joera bat da. Nik egiten dudana da pixka bat horrekin jolastu, eta inkluso zirikatu, ez? Badago hor, nik idatzi nuenean nire lehenengo liburua Sua falta zaigu, ez baduzue irakurri, oso ondo dago eta gaztean nintzen 25 urte nituen eta editoreak eskatu zian biografia txiki bat liburuan jartzeko, eta nik esatu nuen, ez daukat ezer kontatzeko, egia esan da, esan dut bizitza bat oso arrunta, joan jaio naiz, ikasi dut, eta ja, ez? Orduan ze jarriko du, asmatuko du zeo zer. Eta asmatu nuen, Nes lakuko gidaria izan nintzela. Nola bazegoen ipuin bat Nes lakuan kokatua, jarriko dut hori. Katixan Agirre Gasteizen jaio zen, eta Nes lakuko gidaria izan zen. Jende askok serio hartu zuen, porque biografian agertzen den guztia egia omen da, bai? Hor ez dago fikzio jokorik, baina bueno. Eta oraindik ere galdetzen didate hori batzutan, eta nola izan zen hori Nes lakuan egon zinenean gidari, eta zer, eta bueno, batzutan jokoa jarraitzen dut, beste batzutan ez daukat gogorik, eta ez dut behitu, asmakizun hutsa. Baina, kasu honetan, pertsonai honek, kontatzen duenean bere biografia pixka bat, kontatzen duela, Nes lakuan gidare izan zela, uda batean, ez? Orduan, ni naiz, edo orduko ni hori, baina asmatua, Sua falta zaigu liburu agertu zenean, eta ederki zirikatzen gaituzue gu irakurleok horrelako historiekin, ze beti gabiltza horre aztertzen, ze ote da egi, ze ote da fikzio, hau benetazkoa ote da, hau asmatutakoa. Hori da kontua, hori badaki dela, eta gainera normalean irakurlek joera daukatela sinesteko, ez? Dana, segura hau, berari gertatu zaiola. Bueno, agian bai, edo agian ez. Datu hau benetazkoa alda, jaiotze tasa argitaratzen diren liburua baino txikiagoa? Bueno, ez. Hori ez dakit, baina espero dut ez. Baina bada modu bat esateko, neska honek ateratzen du liburu bat eta pentsatzen du zerbait zoragarria egin duela eta mundu guztiak zoratuta bezala geratuko direla, liluratuta. Eta ikusten du, ez. Mundu guztiari berdin zaiola berak liburu bat idatzi duen edo ez. Baina gero gertzen da haurdun triparekin eta mundu guztiak mundu guztia geratzen da ikutu nahian, eta ez? Eta hori bada, gaur egun gertatzen den gauza bat, hain ume gutxi jaiotzen da, imaginatzen du garai batean nire amonaren garaian, emakume ordun bat ikustea izango zela, nire amonak 10 ume izan zituen, orduan bere bizitza heldu aro guztia pasa zuen ordun, direktamente, ez? Eta etzela izango ezer berezia, baina gaur egun hain gutxi dagoenez, bada liluratzeko moduko gauza bat ematen du batzutan. Epaimai, bide judizial horiek esan duzu gustukoa dituzula, horrelako jarraipenak eta gauza batek atentzioa deitu dit, epaiketa bukatzear dagoenean
narratzaileak ezagutzen du beste norbait, eta beste norbait horrek esaten dio, emakume honek jai dauka epaimahaian gehiengoak emakumezkoa da, eta gainera paiketa hauetan publikoa danean epai eman behar duenak, askoz krudalagoa da, judize bat dagoenean baino, ez? Bai, hori egia da, hori estadistikek hala diote. Herri epaimai horiek direla epaileak baino gogorragoak beren sententzietan, eta sententzia portzentaje handiago bat, edo kulpabilidade sententzia portzentaje handiagoak dituztela. Bai, orduan, hori, jende erruntari poterea ematen diozu, eta bihurtzen da gupida gabeko... Eta emakumezkoak gehiengoa direnean ere gogorrago dira? Hori nire asmakuntza da, baina baliteke. Batez ere emakumeen kontra. Emakumea baldin bada akusatua, Denbora guztian ari gara hori, ama, idazlea, ama, ez dakiz jarriko zenuken zuk aurretik, ama edo idazle ama, bueno... Ez ez daukat etiketa bat jarri beharrik, ez? Eskolan nagoenean umen zain, ama naiz ezer baino gehiago. Eta hemen nagoenean idazlea naiz ezer baino gehiago. Eta gero izango ditut eskizofrenia momentu batzuk, baina, normalean ondo eramaten dut. Eta zu txikitan esate baterako, ez dakit ze momentutan erabaki zenuen edo esan zenuen, gustatuko litzaidake idazlea izatea, o gustatuko litzaidake ama izatea. Ze izan zen lehenago, gogoratzen duzu? Ze galdera bitxia, ez dira inoiz egin. Pentsatu behar dut, ea. Nik badakit noiztik nahi dudan ama izan, oso nahiko goiz. Gogoratzen dut selektibidadea egenuenean. Ama zazpi urte nituenean, pasan nuen denbora asko ikasten, zenik egin nahi nuen ikusentzunezko komunikazioa daukala nota altu bat, ez? Orduan ikasi nuen asko. Nire bizitzan gehien ikasi dudanean izan da hor. Gero, ez dut berriro asko ikasi, naiz eta jarraitu dudan urte askotan ikasten, baina ez da izan orduko intensidade hori. Eta hori, bibliotekan sartuta denbora asko, eta ateratzen nintzen, eta, udaberri amaiera zen, eta Gasteizez da oso udatiarra eta baina, egun politak ziren, ume pilo bat kalean, eta hasi nintzen fijatzen umengan. Eta hor, esan nuen, gustatzen zaizkit umeak. Eta hortutik sentitu izan dudala impulso hori. Eta idazlearena izatea ez da argia izan, edo etzen hain argia orduan. Nik idazten dut, betidanik, txiki-txikia nintzenetik idazten dut. Nik uste nuena baino gehiago, ze orain ere gurasuek egin dute mudantza etxetik, eta esan diate, behitu, kutsa horiek guztiak, edo bota, edo eraman zure etxera. Orduan eraman ditut nire etxera. Eta zabaldu ditut, eta hor daude kuaderno pilo bat, danak nire ipuinekin, eta nire diario pilo bat. Nik nuen gogoratzen diariorik idazten nuenik, baina pilo bat. Zenbat urtekin? Oso txikitatik, 7 urtekin hasita, eta... 7 urtekin? Bai. Eta fikzio ere idazten zenuen? Ipuinak, txakurren ipuinak, txakurrak, nire gogoratu ditu txakurrak, ez dakit. Ama eta idazlea lista bat dago, lista bat osatzen duzu, ama maltzurra versus idazle ona, beste disoziazio bat esaten duzu. Eta idazle ona bere gelan giltzapetzen da, eta ez du atea zabaltzen, umea ate joka badu ere. Eta horrelako gauzak kontatzen dituzu batzuk. Horrelako gauza maltzurrak, ez? Gogorra direnak. Idazle honak umezaina kontratatzen ditu, idazle honak bere amatasuna erabiltzen du literatura material gisa. Idazle honak atxikimenduaren teoriari buruzko liburuak irakurtzen ditu, eta erditzearen fisiologiari buruzkoak. Ez du ikusten umea txirristatik erori dela burua liburu batean sartuta duelako. Idazle honak bere kumea beso artean duen lehenengo aldian erditze gelan bertan esperientzia hori molde original batez nola deskribatu dezakeen pentsatzen ari da. Idazle honak Madame Bovary komenta dezake genero ikuspegi batetik. Idazle honak ez ditut denak letuko, idazle honak bere buruari galdetzen dio inoiz bere umeek kontuak eskatuko ote dizkioten hain idazle ona izateagatik. Eta idazle honak, azkeniaz, egiaz gizona izan nahiko luke. Inoiz pentsatu zenuen nik gizona izan nahi dut txikitan? Txikitan ez. Eta gero? Handitan bai. Eta ama izan eta gero are gehiago. Bai.
Momentu batian esaten duzu gainera erditzea, ez dakit erditzea ari zaren edo amatasunaz ari zaren esaten duzunean, hain polita baldin bada gizonezkoak egingo zuten umeak zaintzearena. Umeak zaintzearena. Bai, bueno, argi dago gizonek errazago daukatela esparru askotan, ez? Eta idazle eta aita izatea errazago dela, ama eta idazlea izatea baino, bai? Eta, bueno, hori uste dute obiedade bat dela, eta edo zeinek ala bizi dezakela. Gaur egun ere bai? Bai, gaur egun ere bai. Uste duzu, hau dela jauja? Ez, jauja ez, baina ez badugu. Ez, baina gauza batzuk oso astiro aldatzen dira. Eta mentalidadeak, eta astiro. Bai, eta hor badaude gauza batzuk, hor daudenak, pisuak direnak. Bai. Kostatzen dena, aprobetxatuko dut miren aurrera hemen dagoela, hemen liburu hontan idazleen gorputzak Eider Rodriguezek idatzi duen liburu honetan, hainbat idazle eta ama direna gainera elkarrizketatzen ditu, eta miren aurrek esate baterako kontatzen du, berak momentu batian, aurdun zinela gainera uste dut idazten, baina orduan garai hartan amatasunari buruz edo umeari buruz idaztea etzegoela ondo ikusia, eta orainen kanbio bai, hobeto ikusia dagoela. Eta beste momentu batian, Arantxa Urreta Bizaiak esaten du berak ez duela sekula entzun, bere gizonezko idazleek hori umiak zaindu behar zitutzenik, edo hau egin behar zutela, eta, en fin, zaintzak eskatzen dituen denborak eta energia guzti horiek ez zituztela erabiltzen, baina orain aitonak direnean, aitite direnean, orduan bai, hitz egiten dutela eta zaintzen dituztela umiak. Horregatik galdetzen nizun. Ez da zerbait aldatu da, ez? Zerbait aldatu da, noski. Baina gauzak oraindik ikusten dira, ez gaudela maila berean. Eta nola epaitzen den ama bat, hori bere gelan giltzapetzen bada lan egiteko, hori, zuk esan duzu, lako gauza gogorrak, ez? Gogorra gote da, ez dakit, Karl Marx joatea liburutegira eta hor egotea familiaz paso egiten, inork ez du epaituko, ez? Noski, Karl Marx, joan behar duzu, National Gallery horretara edo ez dakit ze bibliotekan, Londreseko ez dakit ze bibliotekan ibiltzen zela hor egun osoan sartuta, noski baiet, zuzara genio bat, ez? Zeure lana dago beste guztiaren gainetik. Familia konponduko da zugabe, ez? Aldiz, ama bati hori aitortzea, ez? Eskubide hori aitortzea, oraindik zaila egiten zaigu. Hasieran esan dugu, pertsonaiak esan duela, hitz egiten zuen, nekeaz, amaren nekeaz, asperduraz, eta gero, hirugarren gauza bat ere gehitzen zaio, eta beldurraz. Beti dago beldur puntu hori, ez? Ze gertatuko tezaien ere seme-alabei. Bai, hori, babes instintua pilo bat hasten zaizu, eta horrekin batera, beldurra ez, beldurra azkenean da abisu bat, bezala, adi egon zaitez, edo arreta beti mantendu behar da, ze arriskuak asko dira, eta zeure arretarik gabe ume batek ez du aurrera egiten. Orduan, bueno, puntu bateraino ondo dago beldurra hori izatea, ez, alarma hori erdipiztuta, eremu patologikotara baldin bagoaz, ez, baina, bueno. Eta kulpabilidadea. Hori bai dagoela denbora guztian kulpabilidadea momentu bat, liburu honetan alde batetik thriller horretan badagoelako kulpabilidade bat, noski, baina bestetik idazle eta ama den narratzaileak hor dauka denbora guztian hemen egon beharko nuke, han egon beharko nuke, ondo egiten ote dute hau egiten badut eta umean utzita, haurtzaindegian utzita, eta haurtzaindegian 2 ordu baino gehiago uzten badut hau egiteko hori ondo gaizki nola begiratuko oten haute, ez? Kulpabilidadia. Nik uste dut hori oso orokortua dagoela amaen artean. Aiten artean ordea ez dut uste, ez? Nik behintzat ez dut ikusten, aita batek ikusten du umea utzi behar duen tokian, eta esaten du, ondo zainduta dago, jazta. Eta ni banoa nire egitera, ez? Eta aldiz ama beti hemen dago, baina nire gogoa ere hor dago pixka bat, ez? Baina aldi berean ere umekin zaudenean zure gogoa ere badago, egon nahiko nuke idazten, ez? Egon nahiko nuke hor nire gauzekin, orduan beti banatuta.
banatuta eta beti damu horrekin orduen. Bueno, eskara asko, eta nik uste dut posible dugula, ez, zabaltzea hitzaldi hau eta, bueno, norbaitek zerbait gehitu, galdetu, esan, seguru ikusi dituzuela, irakurri baduzue liburua gauza gehiago, gu baino ikusi dituzuela, eta ez baduzue irakurri, seguru falta direla datu asko hemen komentatzeko pixka bat trama honetaz jabetzeko, zertaz ari garen. Ez baduzu irakurri, irakurri dezakezue. Bildur pixka bat ematen dit beti, claro, noraino esan dezakegu, kontatu dezakegu, eta agian kontatu dugunarekin, igual ez baduzu irakurri, zer da, thriller bat, ensaio bat, denetari dago. Hori da. Denetari dago. Ez, mikrofono bat dugu, bueno, mikrofonoa behar dugu streaming bidez ematen dalako hau, eta horregatik, bestela entzungo genuke, baina mikrofonoa erabiltzea horretarako da, horregatik da. Bai, eta ados ez bazaudete zerbaitekin, edo zeuren esperientzia. Gauza bat ikusi dut irakurre taldetan, eta da jende askok nahi duela hitz egin gaiari buruz. Nolabait, igual orain arte ez dute aukera askorik izan, eta etortzen zait jende asko gauza fuerteekin ere bai, Bakoitzaren esperientzia diferente dalako, ez? Bai, zuk horrek esan duzu, bi esperientzia diferentea bizitu dituzula, ez? Bi umeekin, batekin gauza bat, eta bestarekin... Eta horrek pentsarazten dit, esperientziak direla infinituak, ez? Nik neu ja bi bizi izan baditut, bi umenekin, hori ja... Bai, seguru norbaite kontatu nahi digula, ez? Edo beste zer, edo... Animatzen... bere esperientzia kontatzera? Bueno, agian hemen mikroarekin eta hain areto handian, baina... Bai, egia da. Jarraitu dezagun, zek eskatzen zaitu momentu honetan, Katixa? Zer da hola gehien aldaketa klimatikoak? Horrek eskatzen, bai, seguro gainera. Esaten dut erdi irribarre batekin, baina, karo, ja ez da bakarrik, ja amazarenean ere pentsatzen duzu gehiago etorkizunean, ez? Eta zeure, igual nik ez dut asko pairatuko, baina neure umeek bai, eta bai, horrek adibidez. Baina, bueno, gauza gehiagok. Ez dut hemen egingo zerrenda osoa. Bizitzan, noski, eta gauza. Eta idazle zaren zeatik, zer da momentu honetan, nola ikusten duzu, por ejemplo, euskal literatura ikusten duzu momentu honean dagoela, zerbait falta zaiola? Nik oso ondo ikusten dut. Nien naiz bat ere katastrofista horren euskal literaturan gauza asko daude, jende asko dago idazten, batzuk oso onak dira, eta beste batzuk onak. Nahiko bariedade handia dago. Kasi genero guztiak hartuta daude. Badaude batzuk igual hankamotzago dabiltzenak, baina fikzioan, nik uste dut ez gabiltzela bat ere gaizki, bai novelan eta bai puñetan. Ensaioa agian dago pixka bat beherago edo, gaiak igual ez dira oso bariatuak, baina alde horretatik, falta zaio adibidez itzulpenak, ez? Euskeraz originalki idatzi ez diren gauzak, zeguk irakurri nahi badugu Eskoziako idazle bat, edo Errusiako bat, edo Estatu Batuetako bat, ezin dugu euskeraz egin, ez? Eta hori bada hutsune handi bat, irakurzaletasuna bultzatzerakoan, edo euskaraz irakurtzean ohitura hori bultzatzerakoan, hutsune handi bat, ez? Nik beti esaten dute, Eusko Jaurlaritzan egongo banintz kultura sailean nire prioridadea izango zen diru pila bat sartu, liburu asko itzultzeko, gainera itzuli behar dira gazteleraz ateratzen diren momentuan, Katalunian egiten den bezala, ez? Eta bi liburuak egotea hor liburu dendan, bata bestaren ondoan. Itzuli euskarara eta euskaratik beste hizkuntzetara ere. Itzuli adibidez ez dakit, novela suediar bat, eta egotea aldi berean eskuragarri euskaraz ere bai, ez? Ez itxarotea, orain Sapiens bezalako bestseller bat, 5 urtez egonda pilo bat liburu saltzen, eta orain atera da euskaraz, bai, bale ondo, baina nik ja irakurri du gazteleraz, adibidez, ez? Eta kontrako bidea, euskal literatura beste hizkuntzatara itzultzea, hor nola dago bidea? Erresa da? Hombre, ez da erreza. Nik uste dut orokorrean, edozein hizkuntzarentzat ez dela erreza
ateratzea, ez? Geroz eta gehiago ikusten da, orain Danimarkan egon naiz, eta esan diate, orain geroz eta gauza daniar gehiago irakurtzen dute, herrialde asko izten ari da, eta hori da joeraneko orokor bat esango nuke, ez? Izten ari gara, mugak izten eta ja multikulturalidadearen kontua ja ez dugu entzun egin nahi ere, eta orduan, bueno, beti da zaila, eta gainera euskara, zailago, ez? Nork daki zer den euskara, ez? Munduan, ez da ezaguna hizkuntza bera ere, eta gero beti gaude, zubi baten, edo gaztelerak ematen duen zubitik pasatzen, ez? Gaztelerak ematen du gaztelerak eman behar digula zubia, alegia, Espainiar merkatuan agian ezaguna egin, edo ezagutarazi zure lana, eta orduan salbuespenak daude, eta batzutan ez dala gertatzen, baina askotan ematen du ala dela. Eta Danimarkan edo beste Europako edo Europatik kanpoko beste hiritara joaten zaretenian, zer da, ze sentsaziorekin itzultzen zarete? Esan nahi dute, zuk esan duzu, jendeak ez daki euskal literatura dagoenik, ez dakita euskera dagoenik ere ez. Orduan, olakoetan ze izaten da, kaixo, ni gatixa naiz, euskalduna, hau da, alako herrialdekoa, alako eremuan dago, alako egoera politikoan, hori dena azaldu behar da? Nik bai sentitzen dudala pixkat ardura hori. Nolabait ordezkatzearena euskal kultura, ez? Eta erakustea, eske jendeak ez dakit, eta gainera gero jendeari gustatzen zaio hau entzutea. Interesgarria da, ez? Benetan hor dagoela hizkuntza bat, eta hizkuntza isolatua dela, ez dela, ez, indoeuropear, normalean intereseko gauza bada, eta izan daiteke modu hon bat gure lana saltzeko, ez, edo gure lana azalarazteko. Nik ez dut txarto ikusten speech hori egin behar izana, ez? Eta behitu, hau da mapa. Eta hemen, eta hauek dira Espainian dauden probintziak, eta hauek dira, nik ez dut txarto ikusten, iruditzen zaite, bueno, egin daitekela, oso ezaguna garen arte. Sorpresaren bat hartu duzu, kanpotik ibili zarenean norbaitek esan, ezagutzen dut alako autore batzuk euskaraz idazten dutenak, eta... Bueno, bai, beti dago kuriosidaderen bat, bai, orain ezagutu dut Guatemalako bat, eta, baina, Latinoamerikarekin harreman handiagoa da, baina, bai, beti dago jende kuriosoa, euskaraz dakiena izan zuelako neskalagun euskaldun bat, eta... Danimarkan egon zarela, egon berri zara, eta beste inune egon zara olako ekitaldietan literatura Bueno, ez dalatan? asko, ze orain hasi da itzultzen liburua pixka bat, baina hola nazioartean, ez dakit Grezian ere egon da naiz, eta... Egon zara aurreko liburuarekin. Bai. Atertu arte itxaron, eta horrei bai aldatu zeniola titulua, izenburua gazteleraz. Bai. Aldatu nion, ze atertu arte itxaron, itzulpen literal bat eginda, enion aurkitzen grazia edo. Atertu arte itxaron. Esperala que eskampes, izango litzateke, ez? Eta eskampar hori ez zitzaidan asko gustatzen, eta azkenean hain gutxi gustatzen zitzaidan, ezen beste punta batera joan nintzen, eta los turistas desganados jarri nion. Oraindik ere nire amak ez dit barkatzen, ez zaio bat ere gustatzen, izenburu hori, baina, ala geratu zen. Orain, danez ez atera dela liburua berriro itzuli gara originalera, eta da mas Freuden printing donden, baina da atertu arte itxaron. Ze, itzultzaileak egin zuen gazteleratik, danesak. Eta berak nahi zuen itzule, los turistas desganados, baina esan zian, ez dut oso ondo ulertzen desganados hori, nondik, berak oso ondo zekien gazteleraz, baina, ziola harrapatzen zentzua titulu horretan, ez? Eta esan nion behitu, ahaztu los turistas desganados, eta zoaz titulo originalera, hau dela, eta esan zian, bai, oso ondo geratzen da danez ez. Orain dela gutxi, hemen ziklo honetan, 21. mendeko emakume idazleak ziklo honetan, Rosa Ribas izan zen, eta kontatu zigun, itzultzailea bezala, ez duela inork liburu bat irakurtzen. Eta irakurtzen dutela lupa batekin bezala, eta orduan akatzen bat egin baduzu, eurak beti topatuko dutela. Beste irakurle milak ez dutena, ikusiko ez dutena, itzultzaileak bai. Bai, hori egia da. Bai, idatzi zidan, orain bulgarieraz ere aterako da, atertu arte itxaron, eta idatzi zidan itzultzaileak. Liburu horrek baditu ia 5 urte, esan nahi du ja esku askotatik pasa dela, gaztelerara itzuli dela, eta berak esan zidan behitu, esaten duzu, Habanan daudela pertsonaiak,
eta Karibe itsasoari begira daudela. Eta barkatuko didazu, baina nik Kuban bizitakoa naiz, ez? Bulgaria, Kuban egongo zen bere garaian harremanak. Kuban bizitakoa naiz, eta Habanako itsasoa ez da Karibea, Atlantikoa da. Karibea da Kubaren hegoaldeko itsasoa. Eta nik zuen, beitu, ideiarik, ez? Nik beti pentsatu dut, Kuba osoa dela Karibea, ez? Eta ez dit inork esan, gainera, eta baina nik aldatuko dut, eta esan nion, zuretzat importantea baldin bada aldatu, eta jarri Atlantikoa dela. Ez da inondo geratzen. Ez gara konturatzen, eta itzultzailea bai konturatzen da. Eta hitzak badute bere sonoridadea, ez da, bere kantu propioa. Gustatzen zaizu esate baterako ahoz gora irakurtzea zure gauzak, zuk idatzitako gauzak? Bai. Bueno, nik etengabe egiten dut idazketa teknika bezala, alegia probatzeko, zelan funtzionatzen duen testuak, eta gero, atertu arte itxaronen hasierarekin askotan egin duen, esaten zidaten zerbait irakurri eta beti hasiera. Hasierari eman nion erritmo berezi bat, eman nion musikalidade berezi bat, eta gustatzen zitzaidan irakurtzea, gero ere. Uste dut ondo funtzionatzen duela, kantu bat bezalakoa edo. Ez daukago ohitura hondirik, ez da? Hemen hola jendearen aurrean irakurtzeko. Baina ondo egiten bada oso esperientzia polita da. Ni Inglaterran bizi nintzela, askotan joaten nintzen idazleen hitzalditara, ez hitzaldi baizik eta hori irakurralditara, ez? Reading. Eta poetek egiten duten bezala, narratzaileek ere bai, hartu liburua eta lehenengo kapitulo osoa irakurri. Ondo egiten bada, oso monotona baldin bazara, niri kostatzen zait pixka bat jarraitzea, ez dut inoiz audio liburu horiek erabiltzen ez ezer. Baina ondo egiten badu idazleak, zelako lujoa, ez? Idazlearen ahotik bertatik entzutea historio hori. Eta hala, egoten ziren 20 minutu, edo ordu erdi irakurtzen. Irakurtzen, eta besteak entzuten. Claro, eta ja lehenengo kapitulua entzun, da lehenengo bi kapituloa, eta erosten duzu liburua, bada ere salmenta teknika bat ere bada. Bai. Zu ama zara, idazlea zara, irakasleare bazara, lan asko, denbora gutxi, noiz idazten duzu? Inoiz ez, orain ez dut idazten. Irakurri? Irakurri egunero. Ez badut irakurtzen da oso egun txarra izan delako, zeltzen naizelako era eta desmaiatzen naizelako, ez? Beti ateratzen duzu tartetxo bat. Zelanera joaten naiz autobusez. Toki guztietara joaten naiz autobusez, ez? Orduan hor aprobetxatzen dut. Eta ez da mariatzen. Ez, eskerrak. Suertia daukazu horretan. Zer irakurri duzu azken aldi honetan nola asko gustatu zaizuna? Orain nibili naiz Euskadi Sarietan egon naiz epaimai, orduan ensaioan, saiakeran eta saiakera asko irakurri ditut. Eta, hor badaude batzuk asko gustatu zaizkidanak, Zuloa izeneko saiakera bat, arteari buruzkoa, oso ondo dago. Aurrekoan abioian Danimarkati... Kontuz ez dakiguta oraindik nori eman zaion. Zaizu eskapatuko? Ez. Orain... Lastima. Gero esango dizu, nahi bat zu. Ani Egno irakurtzen hasi nintzen, orain berriro publikatu dituzte bere liburu batzuk uste dut, eta hori abioien irakurri nuen, oso ondo. Eta beti topatzen dut zer interesgarria. Eta umei, irakurtzen diozu? Baina ez oso nekatu, normalean gaueko kontu bada oso nekatuta nago, eta ez da bereziki disfrutatzen dudan gauza bat esan behar dut. Errekoan irakurri nien Katja eskolara doa. Miren agurren opari bat, berak idatzitakoa. Eta horrekin egon ginen. Berriro, zabaltzen dugu hemen zerbait esan nahi baduzue. Miren agurrain bat hainbeste aipatu dugunez, igual zeo zer esan berko du. Miren agurrek ez du gaur hitzik egin nahi. Ez. Eta besteok? Ez dakit. Ja. Esan du novelako kontu bada, ez dakit errebelatu dezakegun, baina, ama hiltzaile horren senarra, bere emaztearen kontra egin beharrean, alegia, nire umeak hil dituzu, zeure kontra egingo dut, eta abokatu bat kontratatuko dut, eta dena delakoa kontrako egiten du. Jartzen da emaztearen alde. Eta bera kontratatzen dio defensako abokatua, ez? Eta zergatik hori,
Bueno, etzen zuzenean etorri ideia hori, bai? Topatu nintzenean momentu horretan edo bidegurutze horretan nengoenean, esan nuen, bueno, egin dezake logikoena, edo guk pentsatu dezakeguna intuitiboki logikoena dela, emaztearen kontra egitea. Baina ze gertatzen da emaztearen alde egiten badu, ez aldi horrek gehitzen beste geruza bat kontuari, ez? Ez aldu dana bihurtzen ambiguagoa eta nahasiagoa. Pentsatu nuen baietz, eta interesgarriagoa ere bazela horrela eraman da, ez? Eta azken finean, pentsatzen badugu, aldiz honek hau egin duela gaixorik dagoelako, benetako brote psikotiko bat izan duelako, tira, zergatik ez da jarriko senarra bere alde, ez? Zen dut, zeure honetik aterata bat zeunden, agian apoioa behar duzu, ez? Bueno, hortik. Baina batez ere interesgarriagoa zelako, horrela. Eskerrik asko galdera egiteagatik, zen ni ez naiz atrebitu. Ez naiz atrebitu galdera hori egiten, eta benetan nirire atentzioa ditu dite horrek, zergatik portaera berezi hori. Eta zergatik, ireki duzun bidean jarraituko dut, Jade eta Aliz. Zergatik dituen bi izen? Izen, bai. Bai, bueno, hor suposatzen da gaztetan Jat izan zela, eta momentu batean ez dakigu noiz izen aldatzen duela, ez? Eta horrek hasiera batean zailtzen du identifikazioa. Gure protagonistak ez daki neska hori ezagutzen duela, izen aldatu duelako. Eta gero konturatzen da baietz, ezagutu izan zuela beste izen batzuenean, ezta? Eta gainera pertsonaieri buruz ere asko esaten du. Norbaitek bere bizitzaren momentu batean izena aldatzen badu, esan nahi du, iraganarekin apurtu nahi duela, eta baita ere kapaza dela zerotik hasteko, ez? Eta horrek, mesede egiten dio pertsonaiari. Azkenean da pertsonai bat, bere umeak akabatu dituena, ematen duena, ez dut hau nahi, akabatzen ditut, eta zerotik bezala azten naiz, ez? Badago hor analogia bat ere egiten duenarekin, gerora egiten duenarekin. Neri errukigarri iruditzen zaite Aliz, baina jendeak zer dio? Esan duzu liburu honekin urtebeteko rekorridu eginea duzula, eta irakurketa talde askorekin hitz egin duzu liburu honetaz, jendeak zer dio? Bueno, ez da pertsonai bat guztiz edo ezagutzen duguna. Da pertsonai bat ezagutu nahi duguna, edo gure protagonistak ezagutu nahi duena, eta gerturatzen da, eta ibiltzen zaio, inguruan, baina ez dakigu inoiz zehazki zer dagoen bere buruan, ez? Orduan ez da pertsonai bat oso definitua dagoena, gehiago da mamu bat bezalakoa, ez? Hor dagoena, misterio bat, eta bakoitzak ikus dezake pertsonai horrengan zer, baina benetan proiektatzen duena, ez? Eta ez benetan hor dagoena, ze hor dagoena ez dakigu zer da den. Ez didate hola bereziki iritzi oso pertsonalizatuak eman pertsonai honen inguruan, badelako pertsonai bat mamua. Irakurri egin behar da jakiteko gauza xehetasun guzti hauek. Ez dugu presionatu nahi, baina idazten ari zara beste gauzen bat? Ez nabil ez idazten. Hau amaitu nuenetik ez errez. Gero egin nuen itzulpena, eta ordutik ez errez. Eta hurrengoa izango da oso diferenteare, atertu arte itxaron eta amek ez dute nahiko diferentea dira bilak, ez da? Bai, gai aldetik badira diferenteak, forma aldetik ez hainbeste, baina nahiko nuke hurrengoa izatea guztiz diferentea, bai. Baina ez dakit, bai. Aldatzea? Bai, estela da, ia, txurroak egitea bezalakoa, ez? Orduan ez. Horregatik ez zait inporta, horren idazten ez badut. Itxarongo dut eta atertu arte. Seguru badagoela zerbait gustora esango zenukeena eta galditu ez dizuguna. Badago zerbait geratu zaiguna? Ez dakit. Igual beste norbaitek galdetu nahi du. Norbaitek galdetu nahiko balu? Hau osatzeko? Bai. A ber, epaiketa bukatzear dagoenean agertzen da mutil bat. Baina zer esan nahi duzu kontu honekin?
mutil agertzea. Ez dakigu zer pasako den mutil horrekin. Irekita. Bai, irekita dago. Ilusioa bakarri edo ez dakiz zer edo. Irekita geratzen da, eta de hecho berriro aipatzen da mutil hori azken orrialdean, nolabait hor oraindik ere zer gertatu daitekela. Zer zen, bueno, hor ama honek sentitzen du idazketara dedikatuta eta epaiketa horretara joaten eta nolabait transgreditzen ari dela pixka bat, ez? Deskuidatzen ari delako umea, bai? Eta sentitzen du lehen esan dudan hori, ez dagoela guztiz egon behar duen tokian, bai? Eta gainera, erdi gezurrak esaten ere etxean, anegon alizateko, eta dena da erdi klandestinoa, ez? Gainera gehitzen badiozu hor, infidelitatearen mamua, liburuan zehar jorratu dena beste pertsonai baten, zera pertsona horretan, ez? Gure laguna, protagonistaren laguna, zeinak bai izan zuela maitale bat, mamu hori hor dago, ez? Eta tentazio hori hor dago. Eta jakez, hau agertzen denean, kazetari hau, hori dator. Pixka bat, nola bere transgresio hori, edo berak uste du transgresioa dela, baina ez du ezer txarrik egiten. Baina berak bai sentitzen du kulpabilidade hori, kulpabilidade hori pixka bat gehiago beste koska bat gehitzea, ez? Gehitzea gainera, beste gizon baten aukera, tentazioa, eta bar. Orduan, baina egoera tensoagoa. Bai, ez dakit erantzun dudan, bai. Horrekin ja konforme. Baina hor, zuk zer esan nahi duzun, berdin da, nik zer esan nuen. Importantena da, zuk zer ulertu nahi izan duzun hor, edo? Gero esaten duzu, WhatsAppean, eta, bueno... Bai, mesuka jarratzen dutela, eta hori, bai. Hori, irekita da, irekita. Nik ez dakit, nik liburu amaitzen duanean, nik ja ez dakit zer gertatzen den pertsonai horiekin. Ja, beren kabu zibili behar dute. Nik ja ezin dietez zerra esan. Etorkizunik ez badut ere, badirudi ez, momentu batean behintzat, biziposa pixka bat, izan duela gure narratzailea, gure izenik gabeko narratzaileak. Dana daukate izena, bera izan ezik. Bai. Ez? Bai, eta ama batek bi izen ditu, eta besteak zero, ez dauka izenik. Bueno, ez dakit, hemen utziko genuke. Nik uste dut kontatu ditugula, kontatu alziren gauza guztiak eta bateon gehiago, segurazki, pasatu garela pixken bat, baina liburuak merezi du, bi historia horiek oso gustora irakurtzen dira, eta historia horiekin batera gainera, hainbat aipu, hainbat kontu, hainbat gauzazuk esan duzu, dokumentazioa ez dela oso gogorra izan, baina gauza askotaz ikasten dugu hemen ere bai, liburu honetan oso modu gertutik eta oso gustora irakurtzen diren gauzak. Zorionak, Katixa, liburu honengatik, jarraitu, ze guke plazerra izango dugu, irakurtzen saiatuko naiz idazten duzuna, eta mila esker ona etortzeagatik, eta zuei ere bai, arratzalde hon, eta mila esker hemen izateagatik. Hurrengo arte. Agur. Eskerrik asko. Eskerrik asko.